Ia inoiz ere ez dizugu begiratzen. Naiz eta zeuzaren beti gure gorputza ukitzen duen hiriaren zati bakarra. Ez zara garrantzitsua, baina zu gabe ezingo genuke ikasi. Ezingo genuke egan egin. Gurekin zaude goranzkoan eta hortxe zaude beranzkoan. Zure gainean amets egiten dugu, maitatzen dugu, ospatzen dugu, negar egiten dugu. Zu gabe ezkenuke jakingo ibiltzen. Zure elasoak saiestezina dira, zure lastanak ezinbestekoak. Berezia zara zure forma guztietan. Horregatik, zuri esker, bereziak sentitzen gara hiri honetan, ibiltzean. Izan ere, zapaltzen dugun lurra, maite dugun lurra da.